Kaixo, lagunok! Zer modu zaudete? Hemen gara berriz ere bueltan. Eta gaur, eguraldi eder honekin, parkera etortzea erabaki dut. Eta zuek ikusteko desiatzen nengoen. Ara? Hortxe zaudete? Iker, Ane, Amaia, Maren, Peru, Intza, hortxe zaudete guztiok. Jo, baina ze handi egin zarete. Eta honezkero, gauza pila bat ikasiko zen intuzten, ez da? Hene bada gaur, gera zaitezte, eta gauza gehiago ikasiko ditugu elkarrekin. Ze badakizue, inorez da ikasia jaiotzen. Hori da bai, inorez da jaiotzen ikasia, eta esan ohi den bezala, egunero ikasten dugu zerbait. Eta guk ditugun lagun guztiekin gauza pila bat ikasteko aukera daukagu. Gaur adibidez, Mari Kalanbrek kandela bat itzaltzen erakutsi dugu, baina ez putz egiten, zientziaren laguntzarekin baizik. Kaixo txinpartak, ongi etorri gure laborategira. Inoiz itzali duzuek kandela bat birikak erabili gabe? Putz egin gabe alegia? Nik enekien nola egiten zen, baina amonak erakutsi zidan. Eta amonak berak piztu dit kandela hau. Zuek ere berdin, esperimentu hau egiteko, heldu baten laguntza behar dezuen aita nahi ez. Eta horretaz aparte beste bi gauza baino ez dituzue behar. Kandela bat eta edalontzi bat. Zertarako ote da edalontzia? Ura botatzeko eta horrela itzaltzeko? Erraxa litzateke, baina ez daukagu urik. Nola ekingo dugu orduan? Begira, horrelaxe. Kandelaren gainean jarri edalontzia, eta itxaron besterik ez dugu egin behar. Pazientzia da hitza. Pazientzia. Bere barruan dauka zientzia. Eta ikusi duzuen bezala, pazientzia apur batekin, itzali egin zaigu kandela. Zergatik? Basuak, guk bezala, arnaza hartzen duelako, bai, oksigenoa behar du. Gure birikak eta gure gorputzak bezala. Eta oksigenorik gabe geratzen denean, itzali egiten da. Ea, egin ezazue orain zuek proba. Eta gogoratu, heldu baten laguntzarekin. Jaio ginenetik, pentsa zenbat gauza ikasi ditugun. Batzuk gogoratu ere ez ditugu egiten. Baina horietatik bat, gogoratzen pardela edo pisoiala kentzen hasi gineneko garaiura, nik badut laguntxo bat, pauso hori emateko prest dagoena. Poliki bada ere, ziur nago lortuko duela. Hau pisagura. Nik txikia nintzenean, pisoialak eramaten nituen. Oso erosoa zen, enuelako komunera joan beharlik izaten. Baina pisoialak umetzontzatu dira. Orain, nire lagunak eta ni handiak gara. Eta horregatik, ez dugu pisoialik eramaten. Baina pisagitera joatea ez da beti erlaza izaten. Orain, zutik egiten dut pisa, mutilko eskola hundia naiz eta. Baina etxean ez didate uzten, eta eserita egin behar izaten dut. Nire laguna, naiz eta neska izan, hark ere zutik egin dezake pisa. Behin, batera egin genuen proba. Erostetxe handietara goazenean, batzuetan, pisagura izaten dut. Han, zutik egin behar izaten da. Komunak ez daude eta etxean bezain garbiak. Baina kaka egin behar izaten dudanean, nire amak papera ipintzen du komunontzian. Orduan, gainean eseritzen naiz. Eta han gainean egotea, ez da bat erlaza. Papera labandu egiten data. Leku batzuetan,
ordaindu egin behar da pisa egiteko. Leku horietan amak nesken komunera eramaten dau beti. Eta horrek lotza handia ematen dit. Igerilekuan batzuetan mediko kontsultan han bai, han uzten didate komunontzian eseritzen paperik gabe. Hango komuna botoi bat sakatuta garbitzen da. Eta 2 edo 3 aldiz sakatzen baduzu, berriz ere garbitu egiten da. Bazkaltzen ari garenean, ez didate jaikitzen uzten komunera joateko. Amak esaten du, orain haundia naizela, eta eseri aurretik joan naitekela. Baina batzuetan, ahaztu egiten zait. Beste batzuetan, nahi gabe, baino ontzian. Gaur, jatetxean, azkenean, utzi didate nagusien komunera joaten. Hemen, komunontziak ezberdinak dira, eta horman esekita daude, baina egia esan, ez daude oso garbiek. Horregatik, komunontzia paperarekin estaltzen dut. Uste dut, dena ongi egin dudala, nire amak erakutzen zidan bezala. Orain handia naiz eta. Ara, eskoa garbitzea aztu zait. Gaur nire buruarekin erronka txiki badaukat. Badago ingelesezko abesti bat, kostatu egiten zaidala ikastea. Baina ziur nago lortuko dudala. Nirekin ikasi nahi? Segi ba, altzatu eta mugitu. Head, shoulders, knees, toes. Head, shoulders, knees, toes, eyes, ears, mouth, nose, head, shoulders, knees, toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Honela poliki erresa ez da? Eta orain azkarrago egiten badugu? Ei, argi, badator! Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. One more time. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Nekatuta nago, hainbeste mugitu ondoren, lasai egoteko gogoa etorri zaidala. Badakit zer egingo dudan. Odeiri deituko diot, eta berak egiten dituen triki mailu bat aukeratu eta batek hartzeko esango diot. Ea, gaur zer ekartzen duen uste dut, txampon batekin datorrela. Ea, Odei, zer da hori? Kaixo lagunak, ongi etorriak berriz ere nire txoko
magikora. Ara, denbora pila bat egon geha lanetan hemen gauza berriak prestatzen eta erakusteko ordua iritsi da begira. Lehenengoa, txampon batekin, txamponaren desagerpena. Beno, 5 zentimoko txampona. Ez dakago dirua gehiago egiteko, begira. Ara, 5 zentimo. Hemen jartzen ditu, beno hemen ez. Zeren pentsatu aldezute, maitik ies egiten dula begira. Hemen, folio baten gainean, horrela, ezin du ies egin. Eta adi, koparekin eta zapi batekin. Zapia jartzen dugu edalontzean eta, beha, egiten dugu, wow, txas! Eta ez zurretik dut baina, txampona desertua, bai? Bai, txintxo egiten dugu, txas! Berriz, eta txampona orain bai, agertu egiten da, bai? Ez? Bai? Berriz, ara, argiago egiten xatuko da, beha. Ara, hor, kopa gainean, zapia. Txampon gainean jarri eta bera, bat, bita, txas! Eta lagunok, argi ikusi daiteke begira, zeren txampona desagertu egiten da, baina begira. Berriz estaliz, eta lagunok, ara, hortxe dago berriz txampona! Ze, argiago oraindik. Beno, argiago dezakegu bira, oso argi, hor jarrita bat, 2 eta 3. Eta txampona lagunok, desagertu egiten da! Baina bera, bakarrik bat, 2 eta 3 berriz zenbatu behar da, eta agertu egiten da berriz ere. Ara lagunok, jakin nahi dezuten nola egiten den magia hau. Bai, beno, badakizute, itxaron, eta oso bizkor bideo ikusi ahal izango zute azalpenarekin, beretan erraza dela. Bestera arte, badakizute, irrenlagunak.eus webgunean. Aio! Wow, baina ze magia ona, nola egin du txamponarena? Trikimailoa ikusteko gogoarekin geratu naiz, baina itxaroteko pres nago. Zeren eta ezker eta eskuin ate joka ari dira, beraiek zerbait erakutsi nahi digute eta. Are you ready? Go!
Erraxa ez da? Ai, baina gogoratu, begiak jartzeko nagusi baten laguntza behar duzuela. Eta orain bai, itxarondu apur bat, eta badator Odei Magoaren trikimailuaren azalpena. Eta adi egon, gero etxeko guztiak, aho zabal ikusteko. Beno lagunok, edalontziaren jokua. Erraza benetan. Ara, ze behar dugu jokua egiteko bila. Lehena, kopa bat. Bigarrena, txampon bat. Hirugarrena, zapia. Eta laugarrena, arkatz batekin folio batean, koparen kontornua marraztu behar dugu. Eta gero gure ize batzokin, heldu baten laguntzarekin, moztu behar dugu lortutako diskoa. Zertarako? Beno, gero, koparen ahoan itxasteko. Horrelako lapiska badegin. Beraz, lehunok, begira zelako ilusioa osatzen da honekin begira. Jartzen dugu, eta ez da nabaritzen ezer dagoela. Baina begira, txampon gainean jarriz gero, benetako magia dirudi. Ara, kobrezko txampon batekin egiten dut. Garrantzitsua da hau, zeren kobrezko txamponak estuagoak dira, ez dira hain handiak, bestela gainontzekoak potologoak dira, eta papera apurtu alda edo nabaritu alda. Vale? Eta bigarrena, ez da beharrezkoa kopa bat izatea, etxeko edalontzi bat izan daiteke. Vale? Ongi. Nola jokatzen dugu? Erraza. Esaten dugu papera jartzen dugula, maitik ez ies egiteko txampona. Eta gero zapiarekin tolesten dugu. Broma egiten dugu, jarri eta gero kendu, eta gero serio egiten dugu. Zapia jartzen dugu. Eta guk egiten duguna da, kopa gainean ipini. Ziurtatzen gara atzetik ikusten, bai nik hau ikusten dut, nik horrela ikusten dut. Ziurtatzen gara gainean dagoela, eta gero kentzen du. Ara, eta nola egiten dugu zapirik gabe, ez ikusteko. Oso erraza bera. Hartzen dugu eskua, eta esku osoarekin aurreku aldea estaltzen dugu. Horrela. Beraz ezin du jendeak ikusi, hemen papera itxasia dagoela. Jartzen dugu gainean, eta kontuan dizkentzen dugu, erakusten eskuan ez daukagula txampona. Eta kentzeko berdina, hemen eskua jarri, guztiarekin estali eta bizkor berriz utzi. Kontuz, ez utzi inoiz kopa kanpoan, edo horrela, zen ikusiko da. Vale? Beraz, lagunok, badakizute, prestatu jokua, entxaiatu, pena meretzen dula, eta seguro zuen lagunak harritu egiten direla, baina asko. Ara, nik hemen gatzen ez, gauza berrekin. Agur lagunok, urrengo arte! Zeinen pozik nagoen. Badakizu zenbat gauza ikasi ditugu saio honetan? Orain neka eginda nago, eta uste dut siestatxo bat egin behar dudala. Baina hori bai, lehenengo komunetik pasa beharra daukat. Guazen komunera, hotza garbitzera. Guazen komunera, hotza garbitzera. Guazen komunera. Hortz eskubila eta pasta, unarekin nahastu, gora eta bera. Bat, bi, hiru, guazen komunera.
Badakizue, zuen ametzak eta eguneroko bizitzak kolorez bete eta zuen urte betetzea bada, zer esanik ez. Muxu pila bat kolorez beteta zuentzat eta gogoratu, inoiz ez agur, gero arte!